Kaixo, Xabier Isasi nauzue, Deustun jaioa, orain dela 56 urte hain zuzen ere, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea lanbidez, psikologia fakultatean, metodologia, portaera zientzien metodologia alorrean. Euskaltzalea, eta azken urteotan batik bat gaindegian ibili izan naiz, gaindegia Euskal Herriko Ekonomia eta Gizartearen Garapenerako Behategia, eta lehenago UEU, oraindik UEU kidea naiz. EH Bildura apostu egitean ere kasuan, na, batez ere abagunegatik, une honetan uste dut konpromiso hartu behar dugula, Euskal Herria egoera berezian bizitzen ari garelako, eta aurrera begira datozen lau urteotan bereziak izan daitezkelako. Hori da nire apostua.